Artxibo xenomorfiko kode irekiko adimen artifizial bat da, baina kasu honetan aurpegi ez normatiboekin elikatuta dago. Badakigu adimen artifizial guztiak arrakala edo alborapenez beteta daudela, eta kasu honetan pieza honek aldarrikatzen du beste adimen artifizial bat posible da. Artxibo xenomorfiko saiatzen du konkretuki aurpegi ez binarioak, queer, ez normatiboak irudikatzen. Eta hau batez be keinu politiko bat da. Ez du saiatzen erraminta baliagarria izan keinu politiko eta metaforiko baizik. Eskatu nien jendeari bere aurpegiak, bere retratuak bidaltzea formulario baten bidez, eta argazki dezente jaso ditut. Eta hasi nintzen adimen artifizial hau bere semilla edo bere estetika moldatzen eta aldatzen, eta nabarmentzen da zenbat eta irudi gehiago bere estetika aldatzen du. Pantalla batean jartzen duzu zure esaldia, zure prompta, eta gero bueltatzen dizu zure irudia, eta hemen ikusten den bezala agertzen da mosaiko handi bat sortutako irudiekin. Adimen artifizial hau kode ireki batekin eginda dago, eta hori, proposamena da jendeari manual bat ematea haiek gauza bera egiteko. Artxibo xenomorfiko espazio open jaio da edo sortu da, baina bere ibilbidea edukiko du. Nik espero dut hemendik aurrera jarraitzea piezarekin eta aurpegi gehiago bilatzen eta berriro elikatzen jakiteko edo ikusteko nola aldatzen den pieza aurpegi gehiagorekin eta estetika gehiagorekin.